argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri denoi egonarria saioko bigarren demoraldeko saio berri honetara eta aipatuko dizuegu gaur mugimendu ekosozialak izango ditugula izpide ekologiaren aldeko borrokak eta bueno gaur egungo panorama dela eta ba bestean, eragin soziala ere badutenak izendapena da agian berrixiagoa baina tira kontuak kontu bi gonbidatu bi militante ekarri ditugu gurera Eta sola salitxe bat egitea da asmoa, gure esperientziak, utopiak, usteak, hori danak partekatzeko, beraz, zer gutxiago orkestea baino, gurekin ditugu hartzea López eta Joana Dertxalto, ungeet Tira, kaldera zail-zail batekin hasiko naiz, eta jakin nuke, horrela, e, orokorki hartuta, zer moduz ikusten duzu lurraren aldeko borroka? Baiko reizen behar naiz ni uh, nola ikusten ditugun edo ditudan uh, aldetik uh, bai gaur egun biziki baiko ja, nolaz uh, sendotu den gure jendarte guziaren baitan eta uh, ene ustez gaur egun kezka handia dela denentzako ez. Eta orduan hortan bai bela honalien bitartez edo artean arlo guztietan aipatzen dugu eta nahiz eta ez den erresabeti antolatzea elkarrekin, ba, den buruan den gauza bat da, lugaren aldeko borroka, eta guztiz bizitzen ditugun gauzen bitartez uh, ikusten dugulako borroka hori. Eta enetzat importantea da ikustea ba, borroka hori denen baitan dela, urrundik edo urbiletik, baina beti entzuten delako. Ba, nik eh, eskorrarena naiz eta ez den desesperagarria. Nero ustez bada guk nahiko genukena eta gero bada errealitatearen printzipioa ez. Eta zer ikusten dugu egunero, gobernuak eta enpresek segitzen dute ba, etekina eta privilegioaren aldeko gurpil zoro horretan, naiz eh, hainbat seinalek eh, erakutsi ba, mundua gainbera doala, kontsumo ereduak ez dira aldatzen, jendartearen geringoak segitzen dugu egunero ba, kapitalismoari noraz behar den dirua ekartzen, eta gero jende gutxi mobilizatzen da benetan lurraren alde. Iniziatibak ez dira bat aski, gaur eguna, ba, datorki eguna frenatzeko ez. Horrek ez du erran nahi ba, abandonatu behar dugula, edo beste leku batera begiratu, baina uste dut errealitate horiek benetan kontutan hartu behar gure ekintzak eta mezuak plazaratzeko momentuan, ez? Posten aiz bi etorre zaretelako eta bi aspektu hauek landu itzazkegu ze azkenean askotan gertatzen den kontu bat da, ez? Bada, sentipen bat edo, bai sortzen didala niri, ba hori esan dakoa, ba, nahikoa mobilizatzen otera galen, e, nola doan mundua, baina era berean, mobilizatzen garenetan eta zenbait ekimenetan eta ikustea zenbat jendeari den hor lanean eta ze indarrari hartzen, bueno, horrek esperantza puntu bat ere ekarri dezakela. Hala ere, bueno, badoa nola bait garatzen edo evoluzionatzen mobilizatzeko era ere, eta ez dakitala partekatua ote den edo, baina badiru joera baketsuagoak edo zabalagoak galientzen ari direla azken alean, ez da ikusten duzuen, balitekeagian modu gehiago izatea, baina mugimendu horiek e, eh, hartzeko predisposizio gutxiago, ez da ikusten duzuen zuenetik, zuek ere, bazabiltzatelako besteak beste, ba, ba xaleetan, mugimenduetan. E, artzen bali badugu mugimendu ekologistaren uh, bilakaera eta munduari begira, Ba, ba, hainbat praktika ikusten ditugu, ez, hasi uh, desobedientzia zibil baketsutik borroka armatura, beraz hor bada benetan ba, sekulako aktibazio manera bat, ez, askian hitza. Gaur egun zer ikusten dugun, ba, dependen nura, nora begiratzen duguna, e, munduari begiratzen badiogu, beti ere ikusten dugu badela anistasun hori borroketan, ez, ekologiaren alde, lurraren alde, nun zauden zer lortu nahi duzun eta gure hurbil diren borroketan, adibidez, gaur egun eh, Frantzian, bada, ekologia ofentsiboago bat, edo nolazbait berpizten ari dena, lurren altxamenduarekin. E, zer dira horren helburu edo praktikak, bada nolazbait, e, eh, azpi egitura nefastoak geldiaraztea praktikoki. Beraz horrek eskatzen du, ba, eskatzen du lekuetara joatea, desarmea deitzen duten praktika martxan ezartzea, da sabotaia egitea azkenean, hori publikoki asumitu, eta nolazpait ere, mezua ere horren inguruan eraman. Hori izan daiteke referentzia bat, bai da beste askos gehiago ere. Zuen ere ere torri dira, sabotaiak egiteko eta ikusi du zenbait e, bueno, konstruktura etxeetan eta sartu eta izan diren ekintzak gero, bueno, e, oi hartzun judizialare izan dutenak, hori ere torri da pixka batuna ez? Ba bai, eta errepresua beti gero gehiago ere azkartzen da, eta osatzeko erraiten dena, eta lehen galderarekin baiko izanez izan ez, nuke, ara, hainiztasunak sortzen direla, eta inda, bai indarretan, bai teknikoki, bai nola, nola borrokak osatzen diren, eta horregatik, ikuspegi honetan, ask, aski interesgarria atxemaiten dut uh, ekolojiz. ta brocak non là c'est guztiok atsemaiten aldugula gure burua borroka batean eta indarra kainitzak direlako bai uh, gehiago fentsiboa nahi balin baduzo izan aukera duzu horren egiteko edo be, zure aliatuak atsemaiteko, edo gehiago ez dakit uh, sensibilizazioa egiteko uh, pedagogia eta edukazioa edo komunikazioan edo gehiago be, ara, uh, gauza konkretuak egiteko zabozatageak, uh, uh, okupazioak badira gauza hainitz eta direnak um, baigazki ikusiak, baina direnak ere zilegitasun handi batekin ikusiak gauhegun, eta horregatik uh, aski baiko jatxe maiten dut uh, mugimendu hori, naiz eta eskasandiak badiren gure diendartean eta behar bada. Eskasa dela estelako aski fite joaiten ikusi zein diren ikonkak, ari gira bai indartzen eta elkarrekin ari gira antolatzen, eta eta badira bai aukerak edo nun edo nola antolatzeko eta enetzat hori uh, aspetu honetan horregatik baiko kojana ez eta beti honekin jo uh, nahi dut aintzina eta, eta be, beste, beste fasea edo beste aurpegia horren aintzinean da irrepresua jaiten zen bezala, eta horren parean adibidez ikusi dugun uh, disoluzio uh, diso luzio edo diso pel desegiten desegite uh, uh mehatsua, lujaren altxamenduari al begira aski bortitza edo aski ofintziboa ikusi da frantxez uh, gobernuaren uh, eta bon, hori uh, garbi gaur egun ekologistak uh, gaizki ikusiak direla be indarrak hartzen dituzte lako Ba, horri lotuta frantziako gobernuak eko terrorismo izendatu zituen, ez, e? Bilo, izendatu nahi izan zituen, pasa den urrian, ustute ia ez geratu dela, baina bon, bueno, hori ere bada zerbaiten adierazleta eta ze bide judizial da, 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 da Eta ipatu duzuna interesgarria izan da zilegitasunarena, sabotaiak eta okopazioak egitearena, zeagian horiek badira... eh Bueno, gaizki ikusiak edo beste kolektibo batzuri egotzi izan zaizkien praktikak eta aldiz, orain e, baliatzen ari direnean lurraren alde egiterako orduan, ba, beste perspektibatetik edo hartzen direnak, ez? Eta hor badago zaden bueno, kontua ere, ez, e, marginal izatetik, ba, Bueno, mugimendu koloretsu alai gixia, zabaltze horretan, haian jendearen gana beste nola baitiristeko aukera eskaintzen dutela. Bai, behar ba, gurera itzuliz edo Euskal Herriko egoerari piskat paratzeko edo e, ostia sarea sortu zelarik bere ekin moldeetan argi jarri zituen okupazioa eta ekintza zuzena direla ba, lurraren artifizializazioa geldi arazteko lanabesak ez? Orangero hori deklinatzen alda mila formaz. Azkenean ere ustez e, kontua ez da, jakitea da, baketsua zaren ala ez, da, e, aintzin egin nahi diozun problematika bati, momentuan, e, zer, e, zer urratxe edo zer lanabes erabiltzen dituzun, zure helburuetara elbur heltzeko. Ta hori azkenean ezin da, nolazpait, eh, erran, errezeta berdinak balio duela, kasugu zientzat ez, eta gure kasuan ba, nola gelditu HT bat, nola gelditu proiektu imobiliario bat, nola jende kanpoan den jendea babestu ba, bestu, eta jentzat etxe bizitzak e, lortu. Ba, hor bakotxak ikusten du zer den jaganik lokalki eta bere ingurunean e, dituen aukera e, oberenak. Eta horren arabera jokatu behar da azkenean, ez? Eta horren, hor nolazpait zerbait aski girekia ikusten du nik, eh? momentu batzuetan, ba, ez da nolazbait onfentsibilitatea erabili behar, bai, adanik zure helburuak lortu dituzulako beste batzutan, bai. Beraz, nire usteaz, uh, fleksibilitateak du nolazbait markatzen uh, zehildo jorratzen duzun uh, zure borroketan. Ba, egindako bideak ere, bueno, badauka esan gure txuta sunik, e, izan ere, bueno, iparraldean zentratuko baldin bagara, duela urte batzuk atzera, okupazioa bian, e, bueno, beste begi batzuekin ikusia izango da, ez, eta Ba, interesgarria da ze, ze jende eta ze perfil hurbiltzen e, den, ba, izan etxaldeen okupazioetara eta bueno, hori hegoaldeko errealitatearekin badagola, ez dut badagola desberdintasun bat eta gian izango da ba, zagit, lokalki eta borroka horiek gertuago sentitzearena, e, nekazal lurrak izatean izatea, ba, bueno, kultura batetik etorriak izatearena, nola, nola da posible hain gertu izan da, ez? Ba, hor, alako atxikimendua izatea. Em... Um, Batzen di, diren gauzak dira zure irrealitateak eta zure elemoa. Animaliak gira azken finean eta beraz gure gunea bebestu nahi, nahi izanez, aski argi da mobilizatzen ahalera erresago urbil zirearik eta urbiletik sentitzen duzularik. Em, um, gaur egun, eredu kapitalista honetan ikusten ditugun uh, ejonka eta katxandienak dira ere bai nola galtzen ditugun euh, laborantza lujak eta nola elikatzen giren eta zein ereduan sartu nahi dugun ondoko urtean zat eta guretzako argi da gure, gure nortasunean dela ere lujaren babespena eta lujaren euh, bojoka. Eta orduan hortan laborantza lujak euh, salbatu edo babestu behar dira. Gaur egun uh, ipar uh, eta burroka handiena da um, bai etxe bizitza, baina bai laborantza eta nola elikatzen diren bai forma positibo batean, baina ez bai ere ez, ez nola espekulazio hutsa egiten den gaur egun laborantza lurren gainean ebasten dira dirua egiteko eta tokiko jendearen zat bate, giazki ulertzen uh, da hori... Uh, Aski argi eta hortan jendea biltzen da, jendea bai laborariak, bai baita ere uh, idiko eta egiko jende handan abat okupatzeko uh, laborantza luja horiek. Uh, okupatzeko, bai simbolikoki, bai babesteko, baina luzeran okupatzeko, ba, laborantza egiteko eta esken finan ekonomia eta jendarte horren sendotzeko. Eta okupazio tresna hori guretzat uh, biziki konkretua da. Biltzen girelako oinahi, xano eta argi baten inguruan. Eta zergatik hainbeste uh, martxan den, konkretua delako, noiz benka ez dugu askian argi ikusten nola bojokatu, eta hor uh, be egesada, eto hori xagardius uh, xa boite bo eta bildu uh, gurekin etxalde batean, uh, gauali baten egiteko, mundua berriz egiteko, eta anartean bojokan ari zira, konkretua. Ba, osongi. Eh, Borroka konkretuekin jarraituz, eta agian pixka bat Euskal herritik alden duta, baina lotura zuzena e, egin delako baita ere, a, iruro gita bederatzi autobia aipatuko dugu, izan ere, Euskal Herrian, bai, oi hartzun daundi lortu duela, eta atxikmendua ere bai, ez? Oksitanian egine duten autobia da, a, iruro gita bederatzi hau, Eta, bueno, mohimendu zabala izateaz gain, hor, e, borroka moldeak ere, berriak aipatu ditugu lehen, zartxeagoak ere erabili dituzte, gozerrebak eta iaztuta genituen inguragoetan eta baliatu dituztelako, bueno, e, nola bizi duzu ezuek alako borroka bat, ez dena hain lokala, baina Berlin atxikimendu handia lortu duena. Bai, hmm. ba, beste egin bat, azpi egitura proiektu bezala, gezur baten gainean e, pausatzen da proiektu hori, ez? Ba, erraten dute hor tolosa eta kastrin guruan, e, departamenduan, oraindik garapen ekonomikoa ez dela behar bezala etorri eta beraz eh, autobide batek ba hori lagunduko lukela, ez? Ba, izan eh, zentro ekonomiko eta arai bateko, enpresa mugiarazteko, bo. Ta eskualdea Frantziako beste eskualde guztiak bezala da, eh, aski garatua da. Ta beraz hor bada bide nazional bat, eta nik eh, dena eta paralelokin edute beraz autobide batekin proiektu zahar bat da, ez? ja ba, itu urte baino gehiago. Eta beraz hor uh, Tolosa eskualdeko lehendakariak, alderdi sozialistakoak, ba, baten enpresa buruekin, ja nik itzartu zuen uh, konsentzioa eman, eta beraz obrak egitea, ez beraz. hor Orda benetan, uh, dirua mugi arazteko proiektu bat, eta ez bat ere uh, biztan lehen aldeko egitasmo bat, ez. Beraz, ba, borroka bat gehiago, Uh, borroka bat gehiago gaur egungo kontestuan eta beti ere hor lurrenaren atxamenduaren uh, ideia horrekin, ez? Eta zer da, da konposizioa ditzen diote, hau da, hainbat uh, aktore desberdinek elkarrekin erabakitzen dute mobilizazio luze bat egitea lorpen batera heltzeko, ez? Beraz hor badira alderdi sindikatu elkarte okupatzaile ekologista eta beste hainbat jende, uh, batzutan egun eta hamar uh, elkarte baino gehiago ba, bateratu ditzake iniziatiba batek eta beraz helburua e, dute proiektua geldiaraztea. Eta eskutan dituzten ba, nola, ran, lanabes edo ekintza molde guziekin, ez? Beraz, aireruko eta autobideak ere ekarri ditu hainbat mobilizazio eta bon, greba luzeak ere bai, ekarri greba bukatu zuen gauzak ere bai, eta gero ba, hainbat hain ekintza, ekimen, haste buru, eta bon, azkenak azortzi mila bat lagun bildu zituena. Urrian, han egon ginen ere bai. Jonan, ebo zuz egitu, gai horrekin. <laughs> e, Burroka ipatuz, bai, eta mobilizazioa. Hain iztasuna, jende asko, eta tresna, eta ekintza mota ezberdinak baliatuz, ba, mobilizazio hori biziki, biziki indartsoa izan zen. Naiz eta errepresioa ere biziki ofentsiboa, eta... Puh, lotxagarria ikusiz. Baina, ba, hortan iku, ikusgarria eta importantea ikusiz. Iku, importantea dena enetzako da nola jendea biltzen den nahitara ez uh, um, modu ba, ziren adibidez uh, zer <coughs> eh, behar ba, bost zutabe manifaren zat uh, ekitalionetan urian uh, eta zutabe bakoitzak ba, zituen uh, nola um, Eh...

Be, el buru batisan et challe andi baten ocupacio a l'ortea et a l'ortusen et Gunbates batess um, et à anarteani santilen bejte buru bejte suta et a um, manifestacio pis kato ren ekin ren kuku eta eta ba, simboloak biziki importantea direlako lorpen hori etxalde horren okupazioa bizikin indartsua izan zen be militanteen zat, aktivisten zat eta borroka honen zat, nolaz be, manifata gero, bildu ginenan eta piskatzen, ara, lortu dugu toki bat, okupatzen dugu toki bat eta hortik lortuko dugu ere borroka sendotzea eta um, e, erotzea

etxemplua argi da ere edu zarkitu baten etxemplua dela. Uh, gaur egun uh, dena beto jaztatua izan nahi du. Fran Frantzese estatuak argi du dena segitu nahi duelako baina diruaren zat baizik eta autopista hori ez da batere behar ikusten duzularik uh, bidea, diadenik etxizen den bidea nola erabilia den autopista ez da bat ere eralbil <laughs> izanen beraz Noren zat, uh, diren uh, makroproiektu zaharoriek uh, argi da ez direlako tokiko diendearen zat, eta hortan ere esalatzea eta elkarbiltzea importantea da. Mm. Bai, gaineratu konuke arazoa dela, alako talketan uh, estatu afera bat bilakatzen dela. Izan autobide hori, izan urre reserbak, beste bat kontu, Ja, ez da gehiago ikustea ea horrek e, zer e, kalte edo zer onura ekartzen dion e, jendarteari eta naturari, da e, estatua ekologisten kontra, eta nork irabaziko duen hor. Eta beraz, e, frantses gobernuak, e, ba, hainbat e, aferetan, ba, ez ditu ekologistak irabazen utzi nahi printzipio bat engatik. Eta da, ba, nolazbait bere... E, irizpidea bere modeloa eta bere lagunak babesteko. Baitaki ongi bat galtzen balin badu, horrek ekarra dezakela gero beste borroken anpatze edo, edo indartze bat, ez? Beraz, polarizatzen da hor uh, gatazka, eta beraz, bara hor, errepresioa, politikarien esku hartzea, eta beste hainbat kontu, ez? Eta hortan gira gaur egun, uste dut, frantxez estatuan hainbat gaiekin, ez? Azkenean, bi munduen arteko ikuspeik edo borroka islatzen dute, hainbat uh, azpiegutura proiektuek. Bere alda, elduko diogu ofentsibari eta e, bueno, frantziako estatuak abian jarri dituen errepresio moduei, Hala ere, mobilizazioan aipatu dituzuenetan azpimarratu izkizuet, bai indar eta ilusio iturri izan daitezkela eta hor alako mugimenduetan pilatzen den energia handia dela. Ez dakit, hainbeste izatea, eta beste borroka bat, ez aipatu duzuen bezala nekagarria izan daitekeen, legia badagoen arriskurik gehiegi dibertsifikatzeko, edo borroka puntu gehiegi izatekoa, edo kontrara, base interesgune interes izan ditzakeen eta zergatik egin alako saretze batzuen alde? E, Gerraiteko ez da beti auturik horrentzat. E, borroka horiek uh, biziki intzak dira eta uh, metatzen dira eredu, ereduan bizi nahi dugunari eta uh, bizia da aintza eta uh, orduan e, ekologismoa edo lujaren delarik, uh, ba, bespena ipatzen delarik gaia biziki biziki zabala ikusten da. Eta hortan borrokak hainitzak izaiten di, al, aldira eta indarrak uh, ba, desegitea ahiskutsua, ahiskutsua izaiten ala, baina nolazpait hortan indarrak haitxe aldira eta berri zentratzen. Eta on, importantea da batzuetan bai pitzkat nahaztea edo jundi gauzak ikustea berriz konkretura joaitea, beti konkretuan izaiteko moduan eta beh, behar delako. Mm. Ba, eta hor bada, behar bat, taktika bat importantea da, eta da, elkarlanarena. lanarena. kontzeptu bat izan daiteke, baina praktikan jartzen derarik biziki gauza polita da, ze desberdinen artean lortzen da elkarrekin um, elburu batzu markatzen, eta baita ere, ekintza molde batzuk lokalki hasiz eta gero, ja, hartzen badu beste dimentsio bat, behar bat, ja, da afera hundiago bat, ez? Eta horren kultura bizik importantea da. Eta barbai paro eskal herriari berriz lotuz eh, lotu zedo, nola azpait, hostiarekin ere hori da helburua, ez? Eh? Ba, izan, elbe, lur zaindia, tokiko komiteekin, elkarrekin lan egin, elkarrekin diagnostikoak egin, elkarrekin erabaki, zein den urreko urratxa, eta bon, ikasketa hori azkenean, e, eh, uste dut, eh, ba, zato, baina militantziarako ere bai, eh, ba, nola azpait, eh, aberasgarria da, ez? Eh? Eta horrek gaitu eramaten behar ba, beste beste ozka batzuetara, ez? Eta... Berriz frantzes estatura itzultzeko, ba, sendida gogo hori, gero eta gehiago, izan da ere bai, erretreta reformaren kontrako mobilizazio handia, uda berrian orain ekologesimoak hartzen du berriz gaina, ba, nola ezkerreko mundua nitz horrek edo, ba, noiz behinka, elkarrekin lan egiteko apostua egiten du, eta horrek baditu emaitzak ere ez bueno, Euskal Herrian ere baditugu alakoak ala ere, <laughs> zorionez. Bai, baditugu eta agian zehar leherro desberdinak edo izan itzazketen borroka, baina aman komunean puntu asko dituztenak, eta bada makroproiektuen hauzian garatzen doan enean, agian bada gero eta baserretar gehiago atxiki direla ba, borroka hauetara, ez dela agian, ba, eh, mugimendu ekologistei egotzi izan zaien bezain, urbanoa, esango dugu nola baita, eta hor, bueno, baldortza indiarekin, elebekirekin egindako lanak eta uste dut hor e, eginduela aurrerapen handietako bat. Zuek nola ikusten duzu hori hori, bada, nekazaldurren aldeko borrokatik pixka bat zabaltzearen eragina, edo agian da borroka ekologista bera ere errotuago dagoelako lurrari dauzkion gaietan, em, kontestua emaiteko, gu militanteak gira hostia sarean eta hostia da okupazio sare tematsua irabazi arte, eta horregatik usu erabiltzen dugu okupazioa atresna gisa gu konkretuan eta gauza ekintza zutzenetan nahi dugulako errotu. Eta hortan lor garaipen handia izan da guretzako sare honetan uh, lotzea bai uh, laborariak, bai uh, ejitajei, bai biztanei eta izaitea bai denetzako beh eta mm, Elburu behar ba ez batzuek uh, laborantzalurak ikusten ditut zelako haien uh, lantokia gisa, beste batzuek direlako uh, nola, nola bizia eraman Euskal Herrian, eta hori tokiko bojoka izanez da elkar bizitza, eta iparalean aski, aski argi da um, ez dela hainbeste moztua iria eta egiarekin eta lujaldea Um, lotua delako hori, eta usu lan egiten da irian eta irian bizi edo alderantziz, mm -hmm. eta horregatik ere ene ustez jendea aski fite eta aski argibiltzen da uh, gai honetan. Eta horrela dugu lortzen bai laborariekin uh, lan, uh, lan chakona.

lortu dugulako ere bai jendea bilduz, eta hortan ba, lehen gauza aipatu duguna be, uh, luzaz orain dela jendea bilzea eta mm. konkretua delako. Bai, berba ez dugu sakonkite horizatu baina badugu intuzio, intuzioa, eh, lurra, etxe elikadura ba, elkar konektatua direla, ez? Bai problematikana, bai alternativetan beraz, egiten diren hainbat ekintzetan ba horrek badu badu zentsu bat eta ez zaket <laughs> beso oso argi utzi diguzue eh? eta lehen pixka bate bazter gaiari edo helduko diogu errepresibari ze eh, izan ere lurren antxamenduaren Ba, bueno, eh, kinaldi batean entzundako da, nik horren berri, agian zuek eh, izango zenuten, baina errepresio moduak ere ba, noski egokitzen doaz eta eta garatzen doaz horiek ere eta ba omen da Frantziako poliziak erabiltzen duen arma berri bat edo aldako pilota batzu botatzen dituztela EMF eun fusilarekin eta gas bat botatzen omen dute gero hori argi e, laser ikusta ikus daitekeena alegia zu zer horri ohartzen unean bertan baina gero pasatzen bai zute linterna berezi bat, argi geratzen da, manifestaldi horretan egontzaren edo ez, eta hori, froga bezala erabili daiteke. Ba, eta ez, haian, bueno, errepresio horretara ere oitzen joan da, Euskal Herriera hori ingoz ez da iritsi, baina, bueno, ez ez asko kostako zaionik ere, horren aurrean, Bai, hor gertatu dena azken urte hauetan, eh, bo, Macronen gobernuarekin, baina horretik zetorrena, bada errepresioaren eh, sistematizazio bat mugimendu sozialen kontra, ez? Eta bon, ikusi ditugu jaka horien eh, sekuentziarekin, uh, eh, aldirietan bizi diren gazteekin, uh, eh, erretreten erreforma eta ekologismoarekin, ez? Eta beraz, eh, antiterrorismoak hartu du eh, ekologiaren gaia bere gain. Sortu zen uh, eh, mehatxu eh, islamistaren kontra, Baina, bo, horrek azkenean ez die nolazpait lan gehiagi eskatzen. Beraz, ba, nolazpait beste ekin bolde bat atxematearen edo ba, fukarizatu dira mugimendu ekologistaren inguruan. Eta beraz, hor, ba, jarri dituzte, dituzten baliabideak, eh? beraz, izan uh, espioitza, aipatzen uh, dituzun hainbat uh, armaren erabilketa, judiziarizazioa, manifestaldietan ere uh, poliziaren bortizkeri azkarra, hori joan da metatzen azkenean uh, gero eta gehiago, ez? Eta egia da egoera askik ezkagarria dela, ze bon, badira zauritularriak, larriak, badira jendea uh, auziperatuak, bada diskurtso politikoa ere bai, beraz, uh, ekoterrorismoaren kontra edo, eta montestu testu inguru bortitza hortan edo nolazbait uh, mugimenduek basariatzen dute beti ere hainbat uh, babesgunei babes gunei hartzen eta zina jotzen.

te hori etzela legala eta etzela egiten hal. Eta nartean mm -hmm. mugimendu ekologista behi zoraino indartu, zen horren mehatsuaren aintzinean eta hortik aski positiboa izan daitezke ikustea bai, ez dela, ez dela beti, beti gure kontra, nahi eta nahi errepresua beti biderkatzen dela eta, eta ekologisten aurka eta errepresuaren parean Zer egin, me kolektiboki lan egin, elkar lana eta ez beldurtzea. Da, e uh, um, o eta egip jesuaren eta helburua azken fian da jendea beldurtzea. Eta egip jesua gero eta gehiago mugit mendu sozialen kontra ari da. Zer gatik indartsua guak gireelako finian eta huartzen gireelako eredu hori lepuraino girela eta horrekin eta segitu nahi dugula inzina, eta berriz elkarrekin lan egin eta horren barean ba, izanen da eta ara beti elkarrana ere uh, izan behar da ere zaintza importantea da gure mugimenduetan zaintza uh, biziki Bi, be, gisa emaitea, ez bak uh, ofentsiboa izaitea, baina ere pausatzea eta elkar hitz uh, egitea. Hine ustez, uh, hortan uh, dugu behintzat urratxe uh, zuhaitxa uh, entzinera Bai, zehazkiago adibidez, uh, aipatzen baiginuen ginoen uh, behatzi autobidearen kontrako dinamika. Hor, eta beste hain ere mobilizazioa direlarik, bai hainbat talde uh, zaintza uh, bermatzen dutenak. Beraz, Zer nolako zaintza? Arba, zehazten aluzuzuk joan hori. Ehm, zaintza initza da dira e, dira opresuen kontrako kontrako talde osatzen diren talde hainitz adibidez enetzat uh, kontrako uh, talde bat zaintza da, da. nola no juridikoki kolektiboki zaintzen duzun talantzen duzu zure eskubideak eta zure zure espena baita ere eh, feminista taldeak nun eh, be, uh, opresio sexista nola garatzen alden, ere maskulinitatea nola osatzen den be, talde guztietan horren eh, uh, aurrean zaintza importantea da be, erasuen kontrako uh, taldeak osatzea eta baita ere uh, osasun mentala nola importantea den adibidez manifestaldi handi batean uh, ikusten delaik e, aipatu duzun bezala nola ofentsiboa izaiten alden polizia gune horiek importanteak dira ere bermatzea horrentzat uh, elkarrekiko indarrak berri eta ulertzeko ez ditugula guztiak ber, uh, bergaitasunak bai terrenuan bai ere gero taldean eta hortan uh, uste dut uh, ongi dela berria da, ale, orduan beti, uh, beti badalan eta beti segitu behar da lan egiten hortan, eta ez gauzak uh, uh, lorpen gisa txikitzea, baina, bai, ongi da. Hmm. Bai, adibidez joan den haste buruan uh, egon dira porlana edo betoiaren jaren kontrako hainbat ekintza frantxez estatuan zehar, moa no, batean parte hartu dugu, eta egun laguneko taldean, batziren bost bosbasei laguna, dedikatuak, uh, abokatuekin kontaktu zuzen aukaitea, e, laguntza psikologikoa ekartzea, mediku batzuk ere bai zaurituak baldin baziren hor bertan hartatzeko, eta beraz horrek e, nolaz baita, gorputzaren parte egiten du ez, eta gero eta gehiago ekintza kolektiboa direlarik beti kontutan hartzen da aspektu hori, eta beraz, Bada konfiantza gehiago, erkarlan gehiago, Be. erresten du horrek. Bi nora bidetan gainera ez, agian ekintzan bertan eta do, mobilizazioan bertan, bai momentu oso tentsoak e, bizi daitezkelako, baina baita aurretik ere ez, lan bat eginda balin badago eta balin badago behar duen batzuk, bazure eskubideak argi azalduko izkizutenak edo, Bueno, a polizia garrapatu uzkero zer egin daiteken, ba beti ere beste lasaitasun bat eta ba mu bat izan daitekena hori.

kolonial eredu batean ikustea importantea da eta bidez gure gure taletan ere ahazerkeriaren kontrako borroka importantea izan behar dela eta hortan ere atxiki behar dela ere uh, ikuspundu hori ez beti ber, uh, erartzeko eta usu ikusten da ere ekologista mugimendua izaiten aldera suri pribilegio baten burroka, eta hortan, be, ara, gure, gure burua ezagri behar mm -hmm. dugu, be, loturak egiteko eta ulertzeko, be, zein diren gure gaitasunak, zein diren gure realitateak, zein zuk diren, dit, diren bizitzen ditugun gauzak, be, elkarrikin, e, e, Realista izaiteko guru ebo joka ez, eta denentzako izaitea bai, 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 bai eta, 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 eta eraginko Bueno, ba, azkeneko o, galdera errazarreza egingo dizuet, nola ikusten duzu elurraren aldeko borroka mugimendua? <laughs> ba, ne uste, zei para euskal herrian a, bada potentziala, bada gogoa, bada kezka ere, eta azkenean herriko erriko edo herritar taldeak dira guzi horren a, giltza edo bai, eta zaintza ipatzen baita ere bai, da para euskal herrian peskal gertatzen dena da, jendeak begiratzen dio bere inguruan gertatzen denari. Izan salmenta uh, espekulatibo bat, uh, lur bat galtzen dela, beste egin bat arazo, eta beraz, hortik uh, abiatzen da dena, ez? Eta gero hori xarretzea da kontua, hori da piskat gure eginkizuna, eta nola azpait herri zerri, eta diren realitateen uh, arabera, edo kontutan harturik, ba, nola hor uh, jardun, ez? eta horretan gabiltza. Aipatu nezake ere bai, e, datorren martxoaren amabian epaiketa bat izanen dela bai honan, beraz, hostiako laukidearen kontra, hor mm. Or, marienea kanboko eraikuntza proiektuaren inguruana, ba, ne uste zitzor importante bat izan behar du, horrek ere, borroka hori irabazi behar dugu, bai, ala bai, beraz, ba, hortan segituko dugula. <laughs> Ba ba, eta azken finan beti baiko gai egon nahi dut, ez da izan, baiko gai izan, baiko gai zaitekotan baizik, baina ez dukulako amore giten Hori da baizik. Orduan baikora izan behar gira atxopen, itxaropen atxiki behar dugu, elkar lana atxikitzeko. Eta ikusiz nola irrepresua segitzen duen. Hortan, uh, be, indarrak uh, batu behar dira, uh, bai ala bai, lorpenak egiteko, garapen batetik, garapen batera joaiteko. Lortzen duzuladik gauza bat, dadanik ikusten alda, bai lortzen aldela. Eta hortan adibidez, ba, gure ekintzak... Uh, Ah, egiten dute, hausitegira eh? eramaiten gaituzte, ordoan erran hain du, be, beldurgarriak izaiten algirera, eta horregatik baikura izaiten algirera baizik. Mm. Bai, eta gero, piskat, gibelera begiratzen badugu ere, Iparo Euskal Herrian bedelena. ez dugu garaipenaren a, nola erran, boskari hori edo, baina hainbat proiektu gelitu dira, adibidez, uh, doni surfpark loitzuneko o, surf park egitasmo hori. AHTA bera ere. Uh, beti erraten dute, emendik urtera horrak hasiko dituztela. Bosge antena bat eh, uh, Dona Martirin. Eh, uh, larruneko kaskoan eh, uh, atrakzio parke bat. Uh, urrunagoionez Urruna goionez, bi bider autobidea eh, uh, garazi eta iruña artean. Proiektu guzi horiek, eh, eh, mehatz batzuk eh, uh, Gelitu dira, dira mobilizazioari esker. Eta ba, nahi du, nolazbait ere, badugula gaitasun bat uh, gauza batzu oztopatzeko, beraz uh, bide horrekin segitu behar dugu argita garbi. Ba, hartzean López eta Joana de txat. Mila esker, alako errealitate dosi bat emateagatik. Egin da geratzen eh? da, martxurako deia. Eta bueno, ba, motibo txuguintza eta gerturitu zuen eh? baiko horri izateko, ez da ala beharra bakarrik. Eskerrik asko gurean izateagatik. Mila esker. Zoi. Eta zuen jentzule, babagak izue, gaurko saioa bizi baratzea atalean eta baita argia puntu eskukunean ere, baikus gai izango duzuela. Hemen txe utziko dugu gaurkoa, horrengor arte.